aitaren etxea defendituko du. Beno ba, esan zela, otxeari ja prestatzen, lehenengo kaletik Kaiku, hirugarren kaletik Kolindres eta laugarren kaletik Santoña. Baloaz, Kaiku lehenengo kaletik, Kolindres hirugarren kaletik eta Santoña laugarren kaletik. Gogoratu, Kaiku eta Kolindres itsas aldera irten direla eta Santoña barru aldera, badiaren barru aldera, Lezo aldera ez zuzen. Arauzko, hori segundua pasadira, beraz, zutara aurrera doa. Aitaren etxea, besori gabe, zorbaldari gabe, bularri gabe, utziko naute, tarimarekin defendituko dut, nire aitaren etxea. Lutxana lehenengo kalean, Udegia bigarren kalean, eta Elantxobe laugarren kalean. Beraz, Lutxana kanpo aldera, itsas aldera irtengo da, eta Udegia eta Elantxobe barru aldera. Lutxana, partida, kanpura damar, Udegia y Elantxobe hacia el interior de la bahía. Baloaz, hauak ere, aurrera beraz. Aitaren etxeak zutik iraunen du, nire aitaren etxeak. Santoña bi 28, Dor 28. Santoña bi 41, Kaiku 241. Kaiku bi 41, 251, Kolindres. Ikusten duzuenez, potentzia handiak izaten dira barruan edo kanpoan egin ziagoa. Esan beharra dago, distantziak berdinak direla bi aldetara, baina kontuan hartu behar da, haizea, marea eta bat. También se podría sorprender por la diferencia de tiempos entre los que van hacia afuera y van hacia adentro, pero a pesar de que la distancia es exactamente la misma de salida a las dos ciabogas, hay que tener en cuenta el viento y la marea.
lehenengo ziaboga bete dute, aran, hortxe ikusten dugu. Kaiku, hemendik pasatzen, beraz honetan aurretik doa. Atzetik Santoña, eta atzerago Colindres. En la primera pasada por línea de meta, como dice Kaiku, en primer lugar, seguido de Santoña y de Colindres. Beste iruren denborak lehenengo ziabogan. Luchanak, bi berrogeita bi, 2.42. Luchana, Iberia, bi hogeita iru, 2.23. Iberia, el Anchove, bi hogeita bi, 2.22. Eta el Anchove, eta Luchana, ia batera irurak. Iberia, el Anchove, Luchana, en un pañuelo, en este primer paso por meta. Begira argazki honi akordatzen zara, ze idiote da edo zein. Gure izen bereko bi gazte zoro blai, aterpele horren bila lasterka. Barrerik barre goizez, arratxez ere bai, gaua teoria utxa zen. Korputza igatzen doa, geruzaz geruza irrika ez ordea. Segunda tiaboga, recordad que son 4 las tiabogas que tienen que hacer. Bigarrenean, Kaiku, Zazpi, berrogeita bat, 7.41. Colindres, Sortzi, 0.8, 8.08. Santoñak, Sortzi, Amazazpi, 8.17. Gure gorputzak litezke gurea berri, gorputzak diosta dana, ez dut niretzat nahi, zemin aukeratu edo zein. Bakartu gara langintzez, lagunez ere bai, elkarren eskua soilik euskarri. Zergatik ez aukeratu, noizta nola dugun nahi, eskuta berri askatu. Argazki horretan Bigarren ziabogan hauek ere, segunda tiaboga, Luchanak, Zazpi, berrogeita bat, 7.41. Iberiak, Zazpi, berrogeita 18, 7.58.
Elantxobek 8-0-5. Kaiku orain berriro mendi pasatzen. Gogoratu, estropada erdian une honetan. En ese momento, Kaiku está en mitad de regata. Por lo tanto, la referencia más fiable de todas. Ahora en Santoña. Están Colindres, el que para Rial. Aprovechar este largo que es el que da. Bueno, Anchoré, veía que está el Anchoré, Zapaita, Luchanak, Irúa, que esto para el día, mitad de regata para estos tres, y recordemos, es la referencia más fiable de todos los pasos por línea de meta. Colindres, Amanau, hogeita sortzi, 14-28. Santoña, Amairu, hogeita bederatzi, 13-29. Zatoz deitu gabe, zatoz, ez
eslogan hauek ere, tercera boda, Luchana Amairu 25, 13-25, Iberiak Amairu 03-1303, Elantxobe Amairu Amazazpi 13-17. Antonio Bancho pasada perdido, el mundo parte de Tatis. Azken ziaboga, laugarrena eta amaiera hementxe. Irten diren leku berean. Lekuak zabaltzeko diren ateak, lekuak isteko guretzat. Esaten ditugun hitzak, esaten ez ditugunak bezain garratzak. Argi gozez joan den gauaren ondoko, gauaren zain hasitako eguna. Denok erori gareneko zuloa, denok ondatuko gaituena. Dena eza, dena gabezia, dena mingarria. Bezamotzaren besoa bezala. Urruneko maiaren gainean lizuntzen, aso ez dugun mosua ematen ez ditugu. Laugarren eta azken ziaboga, kuarta y última ziaboga, Kaiku, 18-86, Colindres Mogil 0-20-01, Santuñak, Amazazpi Berrogeita Amabi, 17-52. Ziurtasun bizi bakarra, dena eza, dena gabezia, dena mingarria. Esamotzaren
Santoña llegada, coche. Eta hortxe latxoe. Kaiku, 21-23, 21-23. Colindres, 23-13. Santoña, 22-07. 22-07. Luchanak, 21-17. Iberia, 21-27. El Anchobek, 21-49.